Mafer Karazas naiz, 22 urte ditut eta judoka naiz. Bueno, ni Perun jaio nintzen eta etorri nintzen honea 8 urte nituenean. Perun praktikatzen duen karate, ez baitzegoen judo egiteko oportunitatea, eta honea etortzerakoan ikusi nuen hemen judoa praktikatzen zela, Oiardo kiroldegian, eta uste nuen egia esan hasiera batean zala karate. Ikusi nuelako jantzia eta dena oso antzekoa zela, eta orduan erabaki nuen praktikatzea eta probatzea. Orduan probatu nuen Esteban Erreiagarekin lehenengo klasea, eta gustoko izan nuen asko, eta orduan esan nion amari, eta judoakin hasi nintzen 9 urteekin, orain arte. Bueno, entrenadoreak eta nik ditugu organizatzeko era desberdinak. Ez gaudenean lehiaketa hor maila gorenean, gaude entrenatzen asko, baino ez puntu horretan, baizik eta baldin badugu txapelketa bat hurrengo asteburuan eta ditugu 3 aste aurretik, egiten ditugu 2 aste oso gogor entrenatuta formatu 100%, eta gero azken aste hori pixkanaka maila jetxi, batez ere lezioak eta hola ekiditeko, pixua zaintzeko, eta hor azken retokeak. Baina adibidez guk entrenatzen dugu 2 ordu fisiko goizetan, eta gero arratsaldean beti 2 ordu judo. Gero salbuespenak daude, asteburuetan entrenatzen dugu larunbatetan goizean beti, fisiko egiten dugu, eta gero baldin badago entrenamendu bat federazio bazkarekin lokesea, jun behar geha igandean ere goizean Tolosara entrenatzera, baina ez da oso ohikoa. Baina gure entrenamendua dira 4 orduko egunero eta asteburuetan larunbatetan. Lesio asko izan ditut orain arte, judon, lesio txikiak, ertzainak eta ere nahiko handiak. Aula naiz pixkator lesioak eukitzera, baina fisikoki oso ondo gaude eta hori nabaritzen da ondoren errehabilitazioa egiterakoan evoluzioa oso azkarra da, persona bat normala izan baino asko azkarragoa, dakagun fisikoarengatik eta zaintzen gehalako. Eta gogorrenak izan dira nire uste sorbaldakoa, duela 2 urte izan genuen sorbaldako operazioa, eta orain eskerreko belaunean izan dugu operazioa, eta beste lesioak beti kirol bat izan duen lesioak, muskulo bat puskatzea, tentsioak, betikoa, ezer. Egia da, azken batean kirolari profesionala balimatzea gauza askoekin barrituzu bizitzean. Ezin duzu lagunekin hainbat bazkaritara joan, ezin duzu permititu parrandu ateratzea nahi duzunean, daude beti, nire amak esaten duen bezala, beti dago gauzak egiteko denbora. Orduan, egoera bakoitza bere denbora dakar, eta nik judon egiteko ekin ditut hainbat irtera lagunekin, hainbat bidaia eskolakin, hainbat parranda, hainbat elikagai, oso egon bartzea zentratuta nahi duzun horretan. Azken batean ez da besterik gelditzen, nahi baduzu zeo zer, horretarako hainbat pauta eman behar dira eta jarraitu berrituzu. Pandemiak nabari eragin handia izan du azken batean kirol guztietan. Batzuk hasi dira lehenago ematen, beste batzuk denbora gehiago behar izan dute emateko, batez ere kontaktu fisikoa delakoaren eragina. Judoan nabaritu izan da asko, egon gera urte bati konpetitu gabe. Judokentzako oso gogorra izan zen, batez ere pixuaren gatik ere, eragin mental ere eragin handia du. Etxean egotea, ezin entrenatzea, behar dezu, pixua oso gogorra da. Baina pixkanaka hasi ginen entrenatzen etxean, egiten genuen judo klub Usurbilek online bidez hainbat bilera eta egiten genituen entrenamendu virtualak. Egunero, ordu bat, 2 ordu batez ere zainteko pixkat fisikoa eta judo asterakoan ez egoteko arazorik gero. Eta pixkanaka orain arte ari gera izultzen normalitatea, publikoa aldu junja txapelketak ikustera eta animatzea, hori oso judon oso nabarmena zen.
gu entrenatzea edo txapelketa batera jutea eta ez egotea inork publikoan, oso nabaria zen. Oiuak ez entzutea, jendearen beroketa hor ematen zena oso gogorra izan zen guretzako etapa hori. Baina orain pixkanak ari gera izultzen, hasi que oso pozik gaude alde horretatik. Kirolari bezala judon pixuka doa, kategoria desberdina daude baita emakumetan eta gizonetan. Azken batean denak ditugu helburu ia berdinak eta gaitasunak ere baditu asko eta oso zaila izaten da irabaztea eta egila da Espainiako selekzioan adibidez urte asko daramatzagu berdinak izaten. Azken batean hori egiten dituzu harremanak lagunekin, mutilekin eta hori gertatzen da judon. Ni adibidez noa judoko Espainiako Federazioan urte asko eta lagunekin, inditut lagunak, harreman oso nahi ditut lagunekin eta hori pixkat eragina du txapelketetan, baina kirolari bezala esaten dugu guk beti tatami barruan gera bi emakume ditugula helburu berdinak eta nahi dugu biak irabazi. Orduan horrez da gelitzen ezerrez, eta txapelketa konpetitu eta gero hortik kanpoan lagunak gea. Gure pentsamendua holakoa da. Baina bai erlazioak eta harremanak asko ematen dira, hainbat herriko desberdineko pertsonekin eta hori oso polita izaten da. Judo dituen gauza politzen da. Estebanek eta nik orain arte lortu dugun lorpenik handiena zen 2018an, lortu ditugu geroxeago gauzak osonak, baina guretzako, edo niretzako markatu dena izan zen 2018an, batez ere juvenila ginalako lehenengo urtea, oso txikia ginen kategoria horretarako, eta Espainiako txapelketara absolutora joan ginen, egitera klasifikatu ginelako, eta joan ginen denarekin, den ematea, eta lortu genuen semifinaletara iristea eta brontzezko domina eskuratzea. Oso bertako emakumeak oso adinekoak, oso zaharrak ziren nirekin konparatuta, maila oso altua egon zen txapelketa horretan, oso pertsona oso onak egon ziren pixu bakoitzean, eta lortu genuen brontzezko domina eskuratzea, eta ez genuen ezertarako espero. Gure kategorian bai, baina absoluto batean jutea 18 urtekin, horregotea jendea 25-26 urtekin, eta arpegia jartzea eta lortzea domina bat, batez ere erresa, eta lortu genuen. Hortik aurrera Europako kopetan ere lortu dugu 7. postua, 5. postua, irtera asko egin ditugu Espainiako selekzioarekin, eta gero hortik aurrera eduki ditugu oportunitate asko juteko internazionaletako entrenamenduetara, ziklo olimpikoko entrenamenduetara jungea 18-10 egun entrenatzea selekzioarekin. Egila da belonetik lesionatu ginean, ginean maila gorenean, hainbat oportunitate etorri zezkigun kanpotik, Europako sub-23ko txapelketa, oso txapelketa importanteak eta puntuak eta oso importante ematen zuena, eta justu erori ginean azpia, zirugiara joan behar ginean, eta zin genuen ez zerregin. Orduan hor bai egon zala berekada bat, bertako horreko guztiak bertan geratu zen, baina orain arte lortutakoa, Gipuzkoa mailan ez da itzain behar oso ondo daude, Euskadi mailan oso ondo daude, Espainia mailan oso ondo daude, eta orain Europa mailan ari gera pixka burua gehiago sartzen, batez ere dugulako amets hori, inspirazio hori Pariseko 2024ko Olimpiadetako aspiratzeko, eta ez balima da Parisea, Los Angeleseko 2028ko Olimpiadetara Estebanekin joateko. Niri bilbide pertsonalean naiz kirolari dagokionez, Esteban entrenadore bat baino gehiago nire aita bezalakoa izan da. Nire atzan egon da, bronka botatzen, kontseijoak ematen, nire aita bezala izan da orain arte eta jarraitzen izaten eta izango da. Beti dago nirekin, naiz eta ez arlo bakarrik kirolari bezala, baitez ere pertsonalean eta dena. Orduan nik asko kontsideratzen dut pertsona bat oso garrantzitsu bezala, bea bezala bere emakumea ere, beti dago gurekin. Azken batean kirolazuk irabazen duzu individuala da, baina horrein atzean dago ere ekipo kolektibo bat. Orduan judo klub usurbiliko taldeak zure dominetan eragin asko du, zuk kluba gabe edo beraien esfortzuri gabe, denbora gabe eta
gogoak gabe ezin duzu hori eskuratu. Osa, egon behar dira zuretzako eroritzen, zuretzako entrenatzen, goizetan juten, aleginak egiten zuk txapelketa bat prestatu alizateko alik eta hoberen, eta hor egoten dira haiek. Orduan, taldea bezala, familia bat bezala izan gea, eta izango gea, eta horrein arte gea, eta Estebane, bai, beti daka presente nire ibilbide beti pertsonalean, eta kirolari bezala, osea, algo esencial, ni zaten dena bezala. Espainia mailan, inkluso Europa mailan ere, Judo Klub Usurbik domina asko eta oso importanteak irabazi ditu, oso maila altuan egonda eta orain arte jarraitzen du, ez igual leheno bezala jendea zegoelako, gehiago zegoelako, eskematean kirol guztiak bezala jendea joaten da, baina oso maila altuan egonda eta jarraitzen du. Europa mailan Estebanek lortu izan du, inkluso hain herri txikia izan da olimpiadetara jutea, eta atera ditu taldeka, individualki eta oso domina asko, eta entrenadore bezala ere domina eta dan asko jarraitzen ditu izaten eta lortzen ari da gaur egun. Egia da oso nabarmena dela Judo Klub Usurbil taldea izena. Batez ere hemen Usurbilen, kanpoan ere haitzen duzu Judo Klub Usurbila lortutakoaren guztiaren gatik eta orain arte nolabait ere dagoen jendearekin presente jarraitzen du bere izena, eta hori oso importantea da niretzako. Eta ustez Usurbilentzako ere horregatik lortu duela bere fama esan bezala lortzea. Osea, behar duelako azken batean presente egotea bere izena. Kirolari bezala bai ditugu, digamos, opariak, naiz eta unibertsitatean, bekak ere ditugu, Kirolgi Fundazioak ematen ditu hainbat beka, kirolari bezala, eta alde horretatik oso ondo dago. Unibertsitateari dagokionez lehentasuna ditugu, kirolari bezala ezin diogu eman irakasketari hainbat denbora besteak bezala, orduan bai ditugu lehentasunak azterketa aldaketak edo behar duguna. Dakagu tutore deportibo bat eta beak eramaten digu dena, eta hori da opari bat guretzako. Hainbat gauzekin gaudenean txapelketa batean ezin dugu denarekin egon, orduan guretzako laguntasun oso lagungarria da. Eta ikasketekin bai, alde horretatik oso zaila izaten da ere. Guretzako, batez ere niretzako, nire aurpegitik oso zaila sortatu zait konpaginatzea ondo ikasketak eta judoa. Batez ere orduengatik, ordutegia, azterketak, ikastea, ez dago denbora, estresa, agobiloa oso gogorra izan da. Baina azken batean, esan bezala, nahi baduzu zeo zer, azken batean beti irtenbidea aurkitzen duzu. Orduan irtenbidea zen konpaginatzea edo elo gutxi egitea edo aleginak egin behar dira. Asi que gero bere emaitza ere ona badu. Asi que alde horretatik ez naiz kexatu. Baina bai, psikologia egiten dut, psikologia klinikoa batez ere. Psikologia kirol psikologia egin nahi nuen, baina azken batean gelitu nintzen psikologia klinikoarekin, beste rama bat. Eta alde horretatik oso guztua azken urtean nago, karrera amaitzeko gutxi falta zait, hilabete pare batzuk eta karrera amaiten dut. Eta gero master bat egingo ez, psikologia klinikoari dagokionez, eta alde horretatik arazorik gabe. Bai, ni beti, ez baldin bada konpetitzen, beti izango naiz lazo hori judoarekin bizitzen. Ez baldin bada konpetitzen, izango da arbitratzen, ez baldin bada arbitratzen, izango da entrenamenduak ematen, orain arte ematen ditut entrenamenduak Estebanekin, umei, eta oso gustora nago, pare bat urte ematen entrenamenduak. Ez baldin bada irakasle bezala, izango da beste oso zer, baina beti egongo da lana hori edo alde hori, beti harreman hori kirolarekin. Zenbaki bat. 8. Kolore bat. Urdin argia. Miresten duzun kirolari bat. Daria Bilodiz. Kiroldegi bat edo tatami bat edo kantxa bat. Judo Klub Usurbil Ollardo kiroldegia. Ikusi duzun azken pelikula edo seria. 3 metros sobre el cielo. Liburu bat. Celos de azafrán. Abesti bat. Sarri, sarri. Zein da gehien jarraitzen duzun sare soziala? Instagram. Usurbilgo txoko bat. Beko parkea, dagona Lauroken ondoan. Santi Xabelak ala Saor deguna? Santi Xabelak. Oporretarako toki bat? Maldivas.